herrik asko aldadi azken urtetan. Baina ez herrik bakarrik. Baita hizkuntzaren. Zenbat ordea? Ikusi dezaun. Baina hortako launtzaile bat behar deu. Gaur egongo gaztei etzazue tutik ulertzen. Bani zuri arki ulertza izut ba. Seguro? Kaskarin xamarra zeaten nahiri irabazteko. Ez pentsa, gu buru argi gea. Bakit, atzokoa aztenion, zertue. Hain txarrak altzien ba musikarik. Eini aurren jartzen dezuenen, seinale ondo etzala joan. Kaka! Ze ustentzen duen ba? Kusua bezala jarri nahuela ni hemen ala. Ez hoxe, txorimala baino goien moitze zehazu. Ea zer randonkeri botatzi guzun zukoain. Aizueni tontakeri botatzean naiz etorria, Itzek ondo pentsauta etorri naiz. Bueno, hau bukatu inberdeu. Nik abaroa jo nahi deteta. Horrek zesan nahi du. Abiren aju nahi dola olakon bat. Bai, olakon bat. Ezin digu amun honek irabazi, gure primen gare. Zuek onenen zaudetela, zuen amonak irabazi dizue. Eta zuk, irabaziko altzen nioke zure herriko aitona edo amona bati?